Utzi hori egiteari pixagura izango naiz eta... Eutxikogor, biramondua! Orduan ezagutuko dugu egin. Azte altur polita. Daixo lehen guzugu, ongi etorri txendura. Antzina, zikristin zopatzer izan, eta zitsuen estilokoa munduko pertsona txina tarronenetakoa da. Bai buren hiru asmakizun honenen artean dago ona. Ez dago astirik! Babertxio bizkorra hau, topuz garria! Urrutik egitaz haude, neure honetik ateratzen dauzu! Bukuai eta museoaren lapurreta. Estreinaldia zinemetan azaroaren hiruan.